Ginen elkarrekin, ez da? Orduan, estreinaldi garaian zineten, arnasa betean zuen dokumentalarekin oso momentu politiak, ez? Hasiera politiak izan ziren zuentzat. Baina geroztik ze ibilbide egin du, Rosa? Arnasa beteanek gaur arte, irailetik ona? Ibilbide polita egin du, festival batzuetan egon gara. Nantesen, azkena, Tokion ere izan ginen, kontatu genizuen egun hartan. Egun hartan izan zen. Gu ez ginen egon, baina pelikula bai. Madrilen, Bilbon, Iruña, hainbat tokitan. Eta gero herri ibili gara, ez? Ferianteak bezala. Pelikula orkesten, herri askotan, eta oso polita izan da. Eta harrera zer moduzkoa, Berta? Gaizki dago esatia, baina oso ona. Ondo dago esatea? Horrela esango dut den bezala. Jendea sartzen da eta gero ateratzen da oso pozik esan ez, ze polita eta ze gauza, ze informazioen enekien da, eta zenbat zinegile, eta gustatuko litzaidake pelikula guzti horien berri izatea, ez nekien hainbeste zeudenik. Hola izaten da, komentatzen dutena. Eta nola izan zen abia puntua? Gogoratuko dugu pixka bat nola sortu zen pelikula honen abia puntua? Lara, zu ere hemen zaude, ezta? Zu urpekari bezala hor harimuturrak lotzen dituzu, ezta? Kasu honetan, pelikula honetan, ezta? Hori da zure lana, ez? Hori da. Bai, Ereaz eta Ainoaz be bai, hiruron artein alde batetik bestea bizkate historixi kontaten dugu, ez? Uranaz pixan, sarreri emoten justo orduntxe kontatea luzena entrevistan. Oso, ongi, baina kokatu ezagun historioa, Rosa? Arnasa betean, zer da zehazki jendea jakin dezan? Arnasa betean da gure esperientziatik jaio den pelikula bat, zen gu beti gertutik jarraitu dugu emakume zinegileen ibilbidea, ikusi dugu gertutik nola emakume gutxik lortu dute zinea egitea, eta horietako oso gutxik izan dira ezagunak, gehienak ez ezagunak, edo gutxi etxita izan dira, eta guk egin nahi genuen pixka bat balorean jarri eta kontatu eta erakutsi benetan oztopoak oztopo zine ona egin dutela emakumeek Euskal Herrian, eta beraiekin komentatu izan dituzten bizipenak, ametsak, esperientziak, eta bar. Eta hori guztia kontatzeko, elkarrezketak eta film zatiak edukitzeaz gain, Larak esan duen bezala, aldana josi dugu fikziozko historio batekin urpean bilakatzen dena. Ikus ezagun urpeko historio eder hori urpekariek nola josten duten eta zuek aipatu dituzuen artista horiek denak nola kontatzen diguzuen Arnasa betean. Emakumeak humanitatearen erdia dira, kezkak eta hausnarketak eta desioak islatzeko mundu erdiaren errelatoa faltan zegoen. Eskertu beharreko lehenengo gauza izango litzakeela egitearen ausardia. Hablas con tu perspectiva, entonces la voz es tuya, es más posible que la realidad. Ikusi ditugu, irudi ederrak, hitz ederrak entzun, Berta, emakume zuzendariak elkarrezketatu dituzue, ziurrenik oso desberdinak izango direnak bata bestearen gandik, baina topatu duzue aman komunean zerbait denak lotzen dituen ari bat? Nik uste lotzen dutena da alegina eta egin duten, ez dakita, erronka horri atzetik urtez urte eta lortzea nahi izan duten historia kontatzea. Nik uste hori da nagusiena. Gero egia da, ezin dituzu danak zaku berdinean sartu, bakoitza bere nortasuna du, bere historiak diferentea dira, generoak ere diferentea dira, badaude komediak, badaude terrorezkoak, badaude dramak, esan nahiet, oso diferenteak eta kontatzeko formak ere oso diferentea dira. Baina nik aman komunian esango nuke, finantziak eta gutxirekin lortu dute emaitza eder bat, ez? Eta bere ametsa gauzatzea. Aipatuko ditugu izen batzuk, ez da asko dira bertan agertzen direnak, Lara Izagirre, Mireia Gabilondo, Estibaliz Urresola, Leire Apellaniz ere bai, Alauda Ruiz de Azua, Iratxe Fresneda, asko, ez da, izen asko dira bertan agertzen direnak, eta horiek josteko, aratona historia hori kontatzeko erabili duzu itxasoa. Zergatik itxasoa, zergatik urpekaria, zergatik Lara eta bere lagunak horre urpean?
Gure bitxiak izan dira. Zergaitik itxasoa, hasieratik beti itxasoa inspiratzailea izan da zinegileentzat, baina ikusi dugu pelikulak ikusten eta ikusten nahi gara, eta ikusi dugu Euskal Emakume zinegileen pelikulan asko ateratzen zirela itxasoa, esan nahi diferentekin, baina askatasuna, beti askatasunaren esan nahiarekin askotan ez. Eta guretzat ere inspiratzailea izan da. Eta pentsatu genuen hor kokatu pixka bat emakumeen mundua eta zinegileen mundua. Eta esan nahi askorekin, adibidez, hori da alde batetik altxorrak gordetzen dituen tokia, ez? Izaten da itxasoa, eta gure kasuan izan da altxorra izan da emakumeen zinema. Nunbait eskutatuta izan dena eta gure apneiste bitartez deskubritzen duguna. Hori da, esan nahi bat, baina beste batzuk ere badaude. Eta Larazu izan zara beste bikiderekin batera altxor horien bila ibili den urpekarietako bat. Proposamena nola etorri zitzaizun? Bai, guk talde txiki bat akau, Euskal Herrixan, eta amnea munduen emakume asko ez da, eta talde txiki bat akau WhatsAppeku, batzutan entrenatea eta urteteko alkarreaz, eta batez be, txapelketako, ez? Azkanin, Euskal Herrixan, gugazen hor, emakume asko ez da txapelketetan, eta minimo eskatzen da, lau emakume apuntateko, emakumin horrek urteteko, ez? Eta, alkarra animateko eta urteteko, beti urtero emakumin batez betxapelketan, eta hortik idatzi ben, urpekari batzun bile bizela, justo ni autonoma modure nuan lanin, eta, orduntxa zitxe, amnea mundun, eta apunta ginen, Ainoa eta ni ereaz bateat, eta, ezautu ginen, eta ondo. Grabazioetan, zenbat denbora pasatu behar izan duzu urpean arnasarik hartu gabe? Bueno, hemen ikusten dana loturatik, ez? Azkanin, adibidez ere hor bai egongo esan, minuto eta piko. Minuto eta piko adibidez. Bai, gero, etxe gendun esan, zaio diferentik, ez? Altza, baja eta grabazinik behin baino geisha eta gero eszenak lotzen. Baina esango netzun, azkanine metro gitxitak guazen, 5-10 metro gitxi gora bera, minuto eta zeo zer. Irudiak benetan zoragarriak dira, urpeko irudi horiek. Zenbat zailtzen du horrelako proiektu bat, horrelako errodaje bat urpean egitea, Berta? Berez zaila da errodaje bat, mundu guztia dakin bezala, eta urpean asko gehiago. Batez ere, ura ez da zure medio bat, batetikan komunikazioa sortu inbarruzu, ez dago berez komunikatzerik. Bestetikan ere, behar dituzu teknologia berezi bat, lehorrean egiten dan guztia urrazpian egiteko, ez? Eta behar duzu jendea esperimentatua. Genuen, Ruben Crespo, oso argazkilari, urpeko argazkilari ona, eta nik uste proiektu honetan bere zan guztia jarrizun, beraiek jarrizuten bezala. Nik uste hori lehenengo gauza esan behar dela, bai hiru urpekarik eta bai Rubenek egin zutela, lan bat bere bihotz guztia jarrita, eta gero bere, esango nuke, trebetasuna adirazi dute eta ikusten da, eta horregatik horri esker hain ederra da, ez? Baina zaila da oso batez ere, ez zaudelako zure medioan, ezin duzuela nahi dituzu mugimenduak egin, ezin duzu lehendikan diseinatutako guzti hori momentu batean aldatzen bada, ezin duzu korrika junta esan, egin dezagun beste modura. Baina, esan nahi eskerrak konpensatzeko genula horrelako profesionala bezala, eta horrelako Ruben argazkilari bat bezala, eta ikusten danen ustetan. Oso arronago, egindako lan. Egongo zineten itxasoaren prebizioak ikusten denbora guztian, ez? Bueno. Etzi egingo dugu. Burua ustea gai. Zorte handia izan genuen, zen, hau beste estena batzuk urpekoak ez direnak Euskal Herrian errodatu genituen, hor ere beti meteorologiaren zain eta... Hotza pasatzen zuten, Bai, Lara. Lehen honga komentaten, nik grabazini baten nun izan zen, Pasaian. Enbi gendu nigaixan toki batetik bestea, hotza eguan da, eurixe honek ez da, eta gizu zen traje baino bateaz, da bi irubider graba gendun, eta niri hipotermixik emozten, literal, urtenean eta sopa bero bat emozten manta guztik hor, eta dardaraka.
akordatena. Oie, holan... Gaizki pasa genuen. Bai, beste guzti, beste menorkata honek jungianek guk horrek. Errexago, ez da? Asko zer. Zorte izan genuen, lau egun genituen grabatzeko, eta lau egun onak atea ziren, itxasoa ondo, ez? Oso zorte handia izan genuen. Bai. Rosa, 19-20 zuzendari elkarrezketatu dituzue, gaur egun gerozta gehiago ikusten dira, baina garai batean etzen ainoikoa. Aitzindariak, aipatu beharko baldin bagenitu ze izen, esango ditugu. Bai, guk lehena izan daiteke hemen Euskal Herrian, Miren Txuloiarte, zinegile nafarra, bi film labur, besterik ez zituen egin, baina izan zeneko apurtzailea eta bera izan zen lehena. Bueno, Janik Belun Biarritzekoa. Biarritzekoa bera baino pixkat lehenago. Garaikideak izan daitezke momentu batean, pixkat lehenago hasi zen Janik Belun Biarritzekoa, baino emakume hau zoragarria zen, filmografia oso luzea zeukan, oso ezberdina, oso gizartean sartutako gai kritikoekin, eta oso feminista. Eta guretzako izan da, ez dakit, aurkikuntza ederra, ez, bere filmografia aztertzea. Guretzat eta publikoarentzat. Nik uste hori nabarmenduko nuke. Eta bera zen Don Carlosen zuzendaria? Ez. Hori da Musidora. Ados. Ezan Euskal Herrikoa, beha zan Pariseko aktoresa eta zinegile ospetsua. Eta sartu dugu izan zen Euskal Herrian rodatutako lehen pelikula komertziala. Ados. Eta hemen rodatutakoa eta zuzendaria zen Euskalduna. Eta orduan, gaina historia oso polita da emakume kapitainen poderatua. Bai, kapitan alegria. Bueno, hemen geroa da historia, ez da? Karlista giroan dago, karlismoaren giroan dago egina, eta oso historia, amodiozko historia, gerrako historia, dauzka osagai oso interesgarriak, ez? Eta oso potentia da pelikula hori. Oso ederra ikusteko, Berta, ez dakite dokumentalak grabatu ondoren ze ondorio atera duzuen, baina uste duzue emakumeen begiradak euskal zinemagintza aldatu duela? Nik esango nuke, baietz. Euskal zinemagintza eta zinema orokorrean, ez? Nik uste dut emakumezkoek egin dituzten pelikuletan, zenbait pelikuletan badago beste ikuspuntu bat, eta da, personaiak diferentia dira, asko realistagoa dira, gaiak diferentia dira, segurazki eguneroko bizitzarekin harremanetan dauden gaiak berreskuratzen dira, edo eskuratzen dira, hobeto esan da. Gorputza, emakumezkoen gorputza ez da tratatzen estereotipazio horren emaitza bezala, bai, nik uste aldatu iten dela, eta nik uste gainera esango nukena da, gaur egun gaztek ez diotela begiratzen zein dagoen kamaratzean, hau da, emakumezkoa den edo gizonezkoa den, nik uste hori pixkanaka ari garala gainditzen. Eta bai, beste ikuspuntu badago, emakumea baldin bada kamaratzean, oroar esan da. Aizulara, gaur objektu bat ekarri duzue ona, gure programara, zapata polit batzuk, ez dakigu politak diren edo. Hortxe daude? Hortxe daude, ez da? Hortxe daude, hartu eskuetan. Hau zan zurea. Politak esan dugu, baina ez dakigu politak diren, zein da, konta ikustu, zein da mezua, zapatak agertzen dira. Bueno, hemen mezu bizkaten nahi bazu Rosa zeu konta, ez? Baina, takoik, gu agertzen gazen ez den nire, zelan takoik eta jazten duen, ez? Eta bizkat horre egino bat, zelan ez duen bir, orduan, agertzen da estena baten, zelan gutzako haine naturala egaxan etxi, oinutzik edo aletak egin ez, edo geure naturalezan, zelan batakoi batzuk, eskat impedio etxezku ez, holan gaixan etxe orduan, estenan bebai agertzen da, zelan kentzen duen eta bizkate liberaten gatzen etakoikin, eta gero beste destena amaierako bat ez, botaten dauzela eurak. Irudia ditugu ikusi egingo dugu eta jarraituko dugu hizketan, begira. Hortxe.
Bota dituzu. Erraz ikusten dira, baina ez dakizu ez, ze komplikazioak eta ze izan genituen eta ze farreak egin genituen zapata madarikatu baiekin. Ze erraz ikusten den eta zelan dagoen horren atzean, ezta? Eta zer dago horren atzean? Zer dago zapatak horrela botatzean atzean? Bai, estereotipoak ez, emakume edo genero estereotipoak eta horiek irudikatu nahi genituen eta edertasun femeninoaren estereotipoa eta nola absurdora iritsi daitezke ez, absurdora hori, behaiek igeri egin behar izatea zapata horiekin. Eta esaten dut, komplikazio asko izan genituela, bueno, zu ezak. Bai, hor, ez agertzen, baina akordatena, hau esteni para bat bider, zen nire zapati apurtute guan. Eta ordu honak, gaxan etxen noan da urten etxen gaztan. Eta jumen itxan, imagina, 2 metroa gegoatzen, eta atxak, eta jauz itxen gaztan zapati, eta ordu nire noan, segi barrura arte da, esteni barriro graba, eta azkaina maitxu noan, hankak sartzen noan, eta holan agarratzen. Bai, ordu nire bakotxin ez dena, bakotxin zeozer pasatezan. Ona. Bueno, Berta, eta hemendik aurrera, ze ibilbide izango du Arnasa betean dokumentala? Bueno, bera, ostiralean, izango da estrenaldi komertziala hemen Donostian, beraz, aukera bat, beste aukera bat ikusteko, eta laster izango da bai Bilbon, eta bai Gasteizen, baita ere estreno komertzialetan. Gero ere, herri jarraituko dugu, eta orain Nantesitik etorri berriak gera, eta horrelako zinemaldietara deitzen bagaituzte, eta badirudi seguro nabaietz. Gustora joango zarete. Claro. Okarazpa gaude hausia izan da elkarrekin egin duzuen lehenbiziko zuzendaritza lana behintzat. Izango da, beste proiekturik, Rosa, aurrera begira? Ez dakiz ere esan, Zertu, damututa? Damututa, ez. Baina, uste baino gogorragoa izan da, eta denbora pixka beharko dugu. Orain Arnasa zuek behar duzu, ez da? Arnasa behar dugu. Oso, ongi. Ibili gara Arnasa betean, eta orain. Erki, guk ikusi dugu eta asko gustatu zaigu benetan, zuek egindako lana, ederra da. Eta gomendatzen diogu gure ikusentzulei, aukera balin badute behintzat, Arnasa betean dokumentala ikusteko eskerrik asko hemen izateagatik hirukote, zorionak egindako lanagatik eta gu zai geratuko gara. Gero zuek esango diguzue. Izango den zerbait edo ez? Nahi duzuen arte. Mila esker. Ondo segi. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko.